Txorieneko ikusentzuleak, Jaione Marizkurrena. Arratzaldeon eta ongi etorri gurera. Hemen gatoz beste errezeta zoragarri batekin astea bukatzeko eta odolkiei gustatzen zaizkizu nahi, odolosteak geratu gurekin. Besteak bebai. Bueno, aio. Jaione, Noi ez ezki gustatzen. Odoloste zoragarria Bizkaiko txapeldunak ez odolki salia. Txoixua? Bai, ez da xolo mueiaz esanik ez. Bueno, errezeta, txoixuakin ez da egin jalko zen. Odolki kaneleoi batzuk inbar ditugu, patxaran saltza batekin. Zerbait berezi egingo du. Odolki ez zaizkio nahi gustatzen... Bueno, kaneloiak azkenean mundu guztia esan zitu kanaia. Jaione, kaneloiak edozerekin bete aldian zerbait da. Orduan, odolkia beharrean aldatu. Baina patxaran saltza, haragi eta ondo geratzen zaie. Eta probatu zazue, guk ingo duna gero bukaeran ingo dolako bonus track antzeko bat, olako empanadilla batzuk ingo ditugu betegarri honekin, baina empanadillak ere edozein betegarrirekin inalditugu, eta horiek ere saltza hortan bustita zoragarri geratuko di. Orduan, prozedura oso erraza. Nik pasta neukan hau, lasaina pasta da, bakizuek, normalean kaneloiena pixkat laburrago izaten dira, baina etxean neukan da, erabilin, hau da botak, orduan gero moztuko du tamainan, da listo. Betegarri moduan, odolki batzuk, porru pixkat ontzeko, ero pixkat soa geratzeko, patxaran saltza, ez dauka inungo misterioik, tipulatxak, patxarana, horrek errego zingo ditut, eta ero esne gainakin, horako saltzatxoak, eta bexamel bat, bexamel da, ez dizu, zuei erakutziko egiten. Orduan, denbora gehiago galdu gabe, lanean hasiko naiz. Odolkiak ingo ditu dena da, odolosteak kasu honetan, bizkaitar dielako, eta bizkaitar odolosteak arroza da bena emate, pixkat, baina Bizkaian arroza sartzen diogu. Ingo dituguna hauek, porru batekin, eta berakazatal batekin, 15-20 bat minutu hemen suabe, egozingo ditu. Eta ero, betegarri hau, jongo da porrua horrekin, txiki-txiki. Orduan, honek barrura, eta bakizue, trukoa odolkiak ezapurtzeko eta izaten da, batzuk zulatuta egiten dituzten dien, aizu zulatzekoa, baina temperatura. Irakiten hasten danetik, emeki, poliki hor goxo. Zen denbora? Daude, esaten dutena, 5 minutukin nahikoa dela, bestatzuk ordu erdi, bestatzuk 20 minutu, ni 10 minutu, 15 minutu egostekoa naiz. Bai. Gehiagoz, baina... 15 minutu da. Zeba? Horrati, ez, gutxi gora berakoa, bakoitzak bere etxen... Gehiegi, azkenean, erdi, odolkiak egosita egoten di, orduan erdi preparatu, egosketa bat eman behar zaio, baina... Eta bestela, xerratan moztu eta frigitu, ez? Mikroen labean, beti hori Alberti berak edo, mikroen labean, xerratan moztu eta 3 minutu, xerratan moztu, eta 3 minutu mikroen labean odolki hauek, fenomeno geratzen di. Benetan, super, ona. Bakoitzak etxean bere trogoak eta nahi duen egia. Guk egozingo ditugu oin, eta porro hauek txiki moztu, eta regosten jarriko ditut hemen gurin pixkatekin. Eta hori izango da, betegarria gure odoloste hauena. Oso goxoak ingen ditun, duela txoria, 5-6 urte, antzeko zerbait, baina sagarrakin salteuta. Atera odolki haragia, sagarra eta sagarrikutua bakizu koipearekin, hola gauza koipetsuakin eta zerbait freskoa eta jetxiten dio koipia eta gozo puntu horrek, zoragarri zuen. Eta guk kasu honetan patxaran saltzen izango. Patxaran. Patxaran tekiero izer da, erdi salsa. Baina, patxaranakin joan baino lehen, odolkikin joango gazuk esan dezu, hau bizkaitarra dela, eta arroza gehitzen diozuela, baina, etxe askotan izan da odolkie txerrie hil den bakoitzen, ez? Eta horren lekuko da odolkiak ordainetan esamoldea ere, eta bakoitzak, etxe bakoitzak, bere errezeta... Aldera, odolkiak ordainetan horren esanaia bilatzen, baina ona da, ez? Odolkiak ordainetan, hori ja zerbait esateko gaizki ordaindu dizutela. Esanera edo esamolde hau erabiltzen da gehien bat mendekua. Mendekua agertu nahi dezunen, gutxi gora bera, baina jatorria izan daiteke eta da suposatze bat, nire aburutik. Azken finen, txerri hiltzen zenen, inguruko etxetakoak eta biltzen zien, eta gero izaten da, edo izaten zen hor, txerri puxke ematea. Etorri zen
jende horri ordainetan edo laguntza hori emateko, eskertzeko barkatu, txerri puxke ematea, eta orokorren izaten zen, odolki bat, edo bestelako zatitxo bat. Orduan, gutxi gora bera ere hori da, zu etorri zan izuri hau emate izut, eta lehena izaten zen ez auzolana, baina bai auzoko olako itxura bat, hortiken, baina egie da, mendekue adierazteko edo olako esamolde bat dela, baina tira. Baina nik uste onaldetik izan. Jatorria ona izan daiteke, baina emantzaion olako beste, ez dakit, irudi bat edo bestelakoa da. Baina tira, esan dakoa, etxe bakoitzan errezeta bat izan da, eta tokin arabera ere hori asko aldatzen da. Zigorrek esan du Bizkaian arroza gehitzeko itxura hundie daola, beste tokitan tipula gehitzen zaio, porrua, gantza, espeziak eta piperra. Baina ez da, odolki ez da gurea bakarrik, ez da gure inguruka bakarrik, eta mundu guztin ekoiztu edo lantzen da eta prestatzen da. Orduan, gutxi gora bere hemen adierazteko. Alemanian adibidez, deitzen zaio Blatwurst eta gehitzen zaio ogie, oloa, irugiarra eta irine. Irlandan black pudding esaten zaio eta bertan olo aleak eta irine gehitzeko ohiture daukie. Eta oain 6 urte edo izendatu zuen 2016 urtea odolkiaren urtea bezala. Sustatu nahian superelikagai bezala, gozaltzeko ohiture daukiean, eta hori, proteinatan da aberatsa delako. Mundu bat, eta gero daude, Kanariar uhartetan daukate oholkia gozoa. Hori, horta, ez lasai. Justo, hemen, probatu gendulako eta berezi da, beste gauza da. Bai, eta Argentinan ere, Argentinan adibidez, intxaurrak, maspaixak eta kakauetean hasten zaizkio, eta parrilla da Argentina aurreko olako aperitibo bada. Eta Mexikon adibidez, han martorria eranzteko edo itxura daukie, baina Mexiko iparralden laranja zukua ere bai. Eta moronga deitzen diote. Bai, izena banekien. Bitu laranja zukoena enekien. Bai. Baina, hemendiken ere beste aldarrikapen txiki bat, zigorrek esan du Bizkaiko odolkik dielaok, eta, Gipuzkoa mailan egie esan, olako ospea edo behasainen zentratzen da, egie esan. Kofradietan. Bai, egie da, guain 40 urte edo odolki lehiak eta bideratuzun bertako kofradiak, eta horregatik egia esan, ospe hori edo bertan biltzen da. Baina esan behar, bai Ormaiztegikoa, Zumarragakoak eta Ordiziakoak ere, fama berezie duela, orduan, esan dezakegu, orokorren Goierriko odolkie ona dela, Euskal Herri guztiko. Oita. Zebastela hori batzuk hasiko dira, eta gure, zuk esan, azkenean, eta hor berezia bada, ez dala herri batetik bestera, baizik, eta harakin batetik bestera beha odolkiak aldatu iten dira, eta hori gona, politia, eta bakoitza dauzka bere gogokoa, ni hemengoak baino, nahiago ditut beste harakin honenak, eta herri berdinean ja, badaude, harakin baten aldekoak, gero bestekoak, eta erosuk hori. Baina, Ormaizteikoak esango dute, beraien adiela honena, behazainen, beraienak honenak, denak honak. Bai, eta esan du Zigorrek ez, arategitan eta bakoitzak bere errezeta eukiko du, bere eskueia hortara jarri izango du, baina, etxetan. Etxetan, gerota gehiago dau, olako joera bat txerrie hiltegitan hiltzekoa. Gaur egun intoxikazioak medio eta, pixkat bide hori hartu. Ja, txerriltzek etxetan gerota gutxio edo batez esateko. Bai, nik ezagutu nuen gure txian ikea, baina oin egia esan, ez dakit zenbat sarretan gutxitan, oso gutxitan. Eta hori batzean adanak eta... Esibizio bezala edo pixkat erakusketa edo erakustaldi bezala edo agian tokin baten ingoa hori, baina gerota gutxiko esaten dena, azken zinen... Bai, pena, txarribodak. Txarribodak. Gurian txarriboda. Ja, bai. Nafarron zerriltza, gaina zuena txarriboda. Bai. Hor Bizkaiko txerriltza edo bertso batzu badaude. Uztarri jarrik zigor. Zeintzu, Ez dakizu ze. Zeintzu. Nere doinu ez da egokia, baina... Entzutakoan jakin gotara. Bizkaiko txerriari jarritako bertso batzuk, uztarri bertsolariak. Bota. Jopelas, motibo bat nigana dago etorria, esplikatuko banutxit barregarria. Bizkaian egin dute prueba berria, kutxillorik gabe hiltzeko txerria. Nik hori neukan entzuen da bertzu hori? Baina kutxilloa erabiltzen alda txarria hiltzeko ba? Bizkaian inoz tegolakorik. Ja, alaxe gainea, bertso honetan agertzen dunez, txerriue osinekin azitakoa zen. Makala, iarra, talare,
alare ospaintzun eta gorrik ikusitako zate. Nik egia esan, txikitan, txarriboda ikusi duena badakian txarria nolako horroak eta eitzen dituen, da beldurra, legotaz, da gero eta txarri gaixu eta ez da izan, da, gara mamak, baina gero txorixoak ez dira atatzen, txarri da, bale, martxain, bestalde batera joan, hola nein, eta gero txorixoa jan, erraskoa. Bai, gauz guzik daukien alde txarra edo hori da, bai. Baina, bueno. Ni hemen, porrua da honeko txiki da, hor gurin pixka bat, oliba olio pixkatekin jarri dut, eta, gaur, ostirala izaki, Loliren bizita daukagu. Ez du baipatu goizian, eta hoitxe, eta, gaur, berorri tokatzen zaio, eta, ze konturekin datorki gure Loli handia. Eskerrak Lolik, tresneria badun, baratze gintzarako. Eskerrak. Arratsaldeon Loli ongi etorri. Kaixo, arratsaldeon Jaione. Ze berri? Uda berri neska. Baita. Uda berrian sartu gera, eta, gaur ekarri ditugu landare batzuk, begira ranunkulo batzuk, kalabelina batzuk, gure terrazan sartzeko. Uda berrian gaude bai, neguko landaria kendu egingo dugu, edo, itxusiak gaudena kendu, eta hasiko gera ja, uda berrikoak sartzen. Eta hauek lorontzitan sartzeko, lorontzi batean bakarra sartzeko meni da, bizpairu sartzea badaude. Segun, tiesto batian, nik zer dakit, 18 zentimetroko tiesto borobil batian, bat sartuko dugu. Jardinera baldin baditugu 60 zentimetro edo, pare bat sartuko ditugu, segun nola nahi dugun. Eta tartea utzita? Bai. Hori da. Eta gero ekarri dut baitare peonia, Jaione. Peonia ezagutzen duzu? Ez asko, baina hemen ikusten dut hemen mozteko eta pixkat beste joku bat eman dezakela, ez da honek? Bai, peonia da nik uste ez horrela da. Lore oso berexila da. Egia da urtean zehar dakagu maiatzan eta ez gehiagi, maiatzaldian. Eta, noen eipemotxekua den oso apreziatua edo da, merkatuan. Ze joera dauke honek, asko zabaltzen da, zaintza berezirik behar du? Ez, egun erdiko eguzki batekin egila da egiten da, tamaina polita, urtiak zehar gehiago loratzen da, eta zertuko ditu metro eskasa, 80 zentimetro edo, oso polita da, eta kolore pila bat daude. Eta moztutakoan nola irauten du, uretan jarri behar da? Hori da, aste bete edo, lore moztu ezela ura jarroi batien urakin, freskoakin, aste bete gutxi gora bera. Etxe barrua apaintzeko, zora? Bai, eta usain goxua do. Aspirina, ureta aspirina? Ur garbila, fresko. Kontatu pixat? Zer? Ez dakit, niri egin ez dakit. Kutsi horik angabe? Lolik, ondo. Bai, azken fine, udaberrin sartu gan ontan aldaketak, gure lorategirako eta etxe barrurako ere. Oso ondo. Aldaketak hemen egon die, lehen porruak ordinik ikusi duzue, baina zuek kanpoan egon zaten denbora tarte hortan, gehi, telebistako magiarekin, pixkat, ondo ja erregozi zaigu, eta holkiak ere, listo dauzkagu. Hauek oin hartu, atera, haragi egingo diogu dana, asalak kenduko diogu, eta porru honekin hemen pixkan aztu, eta egingo duna gero, pixkat epeltzen utzi, ze honekin gero bete egingo ditugu kaneloiak. Esan dakoa, animatzen bazarete, hemen sagar bat erolan hartu, laukitan moztu, salteatu porru horiekin. Eta gero dolkiakin hasita, oso gorosoa. Da, makatzakin, udareakin behar antzera geratzen da, baina sagarrakin oso goxua. Zer derrako nego. Garra mondongoa. Bai, oitxe esan da zoin. Enekin, holko izalea zinela, holki ala ere bada zerbait, usain fuertea duka, eta da betikoa, maite dituzu, ezin dituzu ikusi egin. Bai, alaxe da. Hobeto, ni gehiago jango jo. Bikain. Odolkizalea agian ez, baina kanelo izalea bai, eta lehen garai baten bazen, ohitura bazeon, asteburutan edo igandetan, edo kaneloi olako platerkada bat prestatzekoa. Badakizu ohiture hori zergatik zen gutxi gora bera? Ez, bota. Kaneloian pasta, berez, sortu zenen, 18. mende hortan tutu bat zen, tutu formakoa. Baina artisau forman edo eran iten zen, orduan zai ezen iteko.
eta gutxitan prestatzen zen. Sortzaileak bai, lagunei prestatzen ziela olako garai berezitan, gaina foaz eta boiurraz betetzen zitun, baino esan dakoa, kaneloian edapenakin bai zabaldu zen mundu mailara, baina gutxitan prestatzen ziren. Eta 1911 urtean, El Pavo markak sortu zituen xafla lehorrak. Eta ordutik etxe guzitan edo gehienetan sartu zen, eta ohiko bat bihurtu zen asteburutan edo erresago egiten zen hortan etxe askotan sartu eta basandakoa. Tipiko bat. Bai. Hemen Euskal Herrian ez dakit, ohitura, badauko kaneloia, baina egia da, Katalunia aldera ero juten basate, Katalunian pila bat eusten di, eta hainbat errezeta, eta toki pila baten, esan gaina, hau tipiko hemengo, eta kaneloiak da. Bueno, tipikoa kaneloiak gehien ere sortuzun enpresaria, hau sortuzun xafla lehorrak sortu zituen enpresarie bertakoa izan da, ze aldarrikatuko du, Bai, noske, baina... Beti ez, identifikatzen duzu gehiago Italiara juten zanean, eta Italian badaude noski. Baina ez zain beste, eta gero Argentinan, eta Uruguayen, Txilen, bertan ere, basandakoa, italiarren migrazioarekin hori etorri zen, ez? Beste puntutara bazabaltzea, eta gero, xafla lehorrakin ja, etxe guzita. Nitzeko, bale? Probatu, inbarra beti, jakiteko ondo dagoen, produktua beti badezpada, eta ala ere, niretzako, askontzako gaur egiten nahi gana, kaneloian eta hori, aberrazio badat, ez lotzarik ez dauka honek, baina, honek, bexamelakin ondo eskontzen du, oso ondo geratzen da, baina modurik onena, odolkia jateko, holan, egosita, bere hortan, ez ergabe. Batzu tomateakin, batzu frigituta nahi izatu dute, beste batzuk labean erreta, odolkia koma. Patxaran te quiero. Bai da, oain patxaranaken joango naiz. Lehen abestu dezun hori, ematen do, inauteritako abestie dela, patxaranakin lotuta, baina tira, patxarana nor zabalduzun, nor kedatuzun, naparrak. Naparrak izan ziren gehien bat, soldaduzka garai hortan, soldaduzkara patxaranakin joan, eta hortiken... Soldaduzkako gau tristetan humoria pixka daltzatzeko, ez? Gaubelak. Tristetan. Tristea edo. Hortan. Patxarana naparra da, esaten denez. Egi esan, Aragoin eta beste toki batzutan ere bada, iteko itxure, eta hau da, basaranak izaten die, anis patxarran edo mazeratuta edo, baintzat hor likore bihurtuta, ezta? Eta hemen aipatzeko ere, sendagai bezala edo, erabili izan zen garai baten, eta horren lekuko da, nenez gogoratzen zein erreginak alabintzat hartzezula monastegi baten. Bizkat, bere tripeko mineketa harintzeko. Baina tira, patxarana egi esan... Hori bai dala gauza galdu indela, lehen, egia eta hor bezan, holkiekin moduan, ez? Etxe bakotza berea zeukan da, bere errezeta, eta hor generazio, ez? Pasatzen ziena, eta batzuk entzu gureak kanela botatzen, gureak kafe alea, gureak patxarra botaten dio koinak pixka bat, eta ez da izer. Eta, ni txokuan, ubako txokuan, ikusitut, gero afaldu eta ero jendia eramaten, gizonak eta etxeti bakoitza bere patxarrana, eta gero karta itzen zuten, eta zeinena da nobia, eta ez da izer. Zeran gure ingurua basarana pila badaude, eta han jasotzen die. Oitxura bat, baina nik ez da gaur egun jenteak patxaran egiten duen etxean edo. Horre izango da baten bat. Agian, odolkik bezala, ez? Erromantiko batzuk, handiken zurenik galituko die. Eta kontuz, zuek, horietako batzuk bazarete idatzi txorinea abildua.eusera, eta esaigu zuez zein den zuen ukitu berezi hori. Kanela, kafea, edo, bestelako... Kontatu alba da, baina... bestela anonimo gisa jarri. Ez? Sekretu txikiak. Baina, bakotza, mundu bat baita. Baldin eta ez baldin baduzuen merkaturatzeko asmorik, zeren eta merkaturatu bazen ere, lehenengo marka ezagunak edo badakigu zeintzuk diren, ez? Foku izan zen horrenetako, ez? Adibidez, baina tira, hori gutxi gora bera, 20. mende erdialdera etorri zen, baina, hor ere patxaranan kontseilu arautzaileak lan handi indo, ez? Bertan esaten den botilaratzea ekoizpena, kalitatea eta guzti hori babesteko.
Eta agian horregatik esaten da naparra dela eta garrantzi gehien naparrari ematen zaio, naiz eta beste toki askotan, zuk esan duzu zure ingurun ere, asko iten dela, baina bueno. Bueno, batez ere, ze Nafarroan gainera landatu inzituzten, ez? Osa, nahi eta hortako patxara nahiteko basaranak, eta gure ingurua bada olako, eta hori bai, inguru malkartsua, eta baina oinik egia da lehen basaranak etziela ikusten, ze jentea jaso ite zituen, eta aurten udan ni ibili naize horri biltzen naiz korrika egiten da hori, eta fruta ikusi egiten zen. Eta lehen zan egoten ezer, ze jendia lehena ondi pasatzen zen, baina ez dakit ja ez dien jasotzen, horretik daukate hori, jendeak ez duela nahiten sentsazio hori ja patxaran iretxean. Ez dakit zer erantzun dakit da, bueno, esaten denez behintzat iraungitzen dela, kontuz, patxaran hain, eta 3 urte bitarte hortan, 2-3 urterako ja iraungitzen da, hau da, kadukatu edo pasa iten da, eta lehenagotik edan behar da, beraz. Pasa ez da, baina, ja, zapore, txartu. Ardoa bezala, jendeak uste du ardoa bai, 15 urte eta ez, betiko ez da. Naiz eta olako reserva handi bat izan, ardoak golan iten du, gero golan, eta gero dena bezala berantza. Dena bezala. Gu beholan iten du, bai, karo, izakia bez. Kastea gero gorantza gero hortik mantendu eta gero ia berantza. Oida grafikoa. Gu oraindik gu gorantzagoz. Zu. Oida gure grafikoa. Oida gure grafikoa. Hori da gure grafikoa eta denena. Listo, betegarria, ingo duna utziko du pixkat epeltzen, eta gero olako mauka batekin, beti ingo du orduan hau alde batera, hemen, eta jungo naizena da, alduzuten, jaione, lapik hori horre egozingo du pasta, pasa hona, eta bexamela egiten jungo naiz bitartean. Esnea berotzen jarriko dut, oso ondo, eta gero, urrengo pausu guztekin gutxo. Azalduko ditu, lasai egon. Listo. Pentsatzen jarrita, soldaduzkara, patxaranakin joaten ziren gazte haiek, aizu, gaubela haietan zea beste notezuen. Esaten dena Nafarroako jotak, honako adibidez Raimundo Lanas, Nafarroako urretxindorran kantuk, adibidez. Jotak, Nafarroako jotak... Gaur oso kantari etorri zara. Gutxi gora, bera, edo mariatxik, kontuz. Nafarrak ere badue, mariatxik hor badue, zer lotura handi bat. Euskal Herri guztien esan daiteke, baina batipat horrez, Nafarroan. Eta, horri esaten dena zergaiti bat edo bilatu nahian, Nafarroako Los Tenampas taldeak ikerketa bat bideratu du, eta horretarako adibidez, Dugogala, Txutxin Ibañez eta Los Iruñako, honako mariatxi taldeak elkarrizketatu nahi ditu, ez dakidea denik elkarrizketatu ditun edo ez, eta holako ikerketa antropologiko handi bat egin, eta agian dokumental bat itxeko edo bidea ere eraikin nahi du, beraz, hor zeo zer bada, Baina, ez dakit Nafarroakin, baina Euskal Herrian orokorrean mexikanadak eta gustatzen dira, ez? Mexikanadak, hor daude rantxerak, daude korridoak, eta gero daude mariatxiak. Hor, zuk gaina, badakizu, hor goizero zuk argi bili irratsaioa entzuten duzu, eta hor aste hartetan Juanita eta Martin, gure maiteak. Martin zalea, Martin oso zalea da, eta birritan ez, 11.000 aldiz edo azaldu izan du zeintzuk diren beraien arteko ezberdintasunak, ez? Korridoek nola, ze kontatzen duten da, ez? Da bakoitza historia, korridotan benetako edo fikziozko historio kontatzeie, baina oinarrian benetan gertatutako badaukia. Eta mariatxe, bestelako edo zein izan ditezke. Bitartean, korrido eta mariatxe tartean, bexamela iteko inoko sekretorik ez, gurina, koipe bat dar dugu, olioa erabili aldugu, ekilore olioa, nahi duzuena, klasikoa, betikoa, gurina da, irina bertan desegin, eta esne berua botako diogu, nahi izan ezkero esne hotza, eragin, eta listo, gatzez eta piper beltzez, eta intxaur muskatuz nahi izan ezkero ondu, eta ez dauka, bakizue, hemengo oinarri ontako neurriak, baldintzatuko, aterako dugu, lortu du nahi dugun bexamela. Irin eta gurin gere ia berabiliz gero, kroketak egiteko. Gutxiago, ez dakit, papar bat plantxan inda gero, eta hori bilarrua erara, geruza bat gainetik egiteko. Eta guk ingo duguna da,
finagoa, erabiltzen dana, lasaina o kaneloi batzuk gainetik ontzeko. Eta hori da, erabiltzen dugun, litroko erabiltzen dugun gurin ero irin kantidadeen arabera. Eta nik uste hori bexamelan inguruan, badizuela. Bizitza osoa belarra mozten da, belar txarrak entzen da, oi? A ber, Jaione, uda berria da eta belarra ere pixka bat zaindu egin behar dugu, pixka bat utxuneak eta berritu, ongarria bota, bueno, lanak bat ditu bere belarrak baitare, Bai. Eta hau gehien bat, lorategirako pentsatuta dago? Bai, egila da gaur den egunean variedade pila bat daude. Orduan, hau adibidez, hau zure txian eta nerian propio. Egila da belarra hau gogorragoa da, pixka bat altuagoa da, baina, bueno, nizergit, umiak dauden etxeetan edo belarra zapaltzen den tokitan, hau. Gero egila da badaudela finagoak edo politiagoak, baina zapaltzen baduzu itxusiagoa da. Orduan, bueno, zugetanik, hau. Hori eta beste itxitxure polit batekin jartzeko. Azpikoa. Ados. Eta, bueno, badie, izaten die ere artifizialak. Zein da egokigo hauetako bat, artifiziala? Hombre, segun eta zertarako ze kasutan, nik artifiziala, bueno, ez dakit, igual taberna baten sarreran edo berde pixka bat jartzeko, baina itxian, azken finean artifiziala plastikoa da. Eta egila da baita ere eguzkiakin eta erretzen da, horitzen da, eta artifiziala ere zartu egiten da. Behin hau ereindakoan edo botatakoan, gero nola mantendu behar da, urte osoan maiz moztu behar da? Bai, udaberri udaldera astero mozten baldin baduzu, hobe. Neguan ez da behar hastian moztia ere. Egila da naiz eta belarra, pixka bat itxusia dagon, berez sustraiak eta egiten ari da, hori lurrazpilan indartzen ari da. Eta, orain udaberri aldera ongarri pixka bat eman eta ongi atetzen da, fuerte, politia, berde ilun politia. Zizken naiz eta neguan ematen du ez dela ezer egiten ari, baina bai, bere lan egiten ari da. Eta horrela soil berde bakarrik edo beste aukerarik badao gehiago apaintzeko lorategia? Bai, batekarri dut Jaione, hau da loria daka. A ber, gauza da, hori da belar mota bat lore duna, baina hori ezin da moztu. Orduan, segun eta zetokitan zure jardinean, politia da. Altuera hartzen du 30, 40 sentimetroko kolore eta koloriak oso politiak dire. Beraz esan genezake, hau behin botata edo, udaberria udara eta bere horretan utzi eta listo. Hori da, negu aldera ez da loratzen, baina, urtian behin ere pikin bat gainetik hanbotzen badiozu, txoko politia egiten alda koloretsua bintzat. Beraz, hau ezin da moztu, besta ez dare, eta, belarra hau bai. Bai, hori da. Ados, mozteko nola? Makinakin, destrozadora ez. Destrozadora ez. Belar kontuak alde batera utzi, eta hemen martxan jarraitzen dugu. Bexamela listo, egin da dago. Irakindu hor 5-10 minutu, eta oin, xo utziko dut. Eta patxaren saltzak ikungo gara. Patxaren saltza iteko, ez errez, gurina, berriro, lapiko batean jarriko dugu, gurin pixkat. Eta bertan, pare bat, 2 tipulatx, txigituta dauzkadanak, erregosten jarriko ditugu. Erregosita daudenean, tipulatxak denbora asko ez du behar. 5 minutuan, erregosita egongo da, hor patxarana botako dugu, utziko du murrizten ondo, eta azkenean gorputza esnegainekin emango diogu. Eta hori izango da, saltza. Eta edo bien bitartean, pasta, egosten jungo naiz, zenbat minutu? Paketian jartzen duen. Kasu hontan, 6 minutu erolakon jartzen zuen, orduan, horre ez da, bakizu pasta bakoitza beria daukan, da bestela jun probatzen, ikusten danean inda dagoela, baina batek galdetu da, hau egosi lasaina egiteko ez, baina kaneloiak egiteko egosi marda paiero, bai. Bizkaian etxerriak kutxillo gabiltzeitugu, baina honi buelta ematerik ez da, espada holan kara holan, holako kaneloiak ingoitu laukik. Kaneloia ez baino. Bueno, hori. Ezerrez. Dena den, pasta egosteko ere, bai bada sekretutxo bat, bi ere esan genezake ez, zeren eta itxatxiten da. Eta gero horretarako zein da metodoa, ber, zigor. Zein iteko? Pasta egosteko. Ni naiz oso horren olioa botatzeko, ni beti, nik, oin badakit, bada, sukaldari hau, ia ni bezain famatu dala. David. Horrek esan du, oin ez da nik jendiak, ostelaitza eskolan erakutsi ziguten, pastari
olioa bota behar zitzaiola egosteko, eta azala ez itxasteko. Horrek ez dauka zentzuri, ze olioa goian geratzen da, eta espagetia behian, eta esan italiarrak oliorik ez diote botatzen. Oinatea da, sukaldari madrildar bat esaten, hori iten dela, normalean pasta egosten da zaudenean horra, par bat ateratzen da, eta horrek gorak egiten du. Olioa botatzen bai oso, par hori ez da horren beste, eta ez digula gainezka egiten, irakiten duenean urak. Baina, bueno, a ver, 3 Michelin izar besterik ez ditu tipo horrek. Ja, baino kresta bat eta belarritak. Ja, baina eta noiz egosi du pasta horrek. Bere jatetxean zuk uste duzu pasta ematen dela? Horren jatetxean pasta emango da? Imaginatzen zeu jonan, bere jatetxea eta espagetti blater bat mesedez. Ba, izango da, pastarekin nina aldala goi mailako sukaldaritza eta pasta erabiltzen da, eta hori, baina ni neuen naiz olioa botatzekoa. Zuek bakoitza librera nahi duen egiteko. Bale, olioa ez bota, ados. Baina gero pasta banaka bota, itxoin pixkat, badau truko berezirik, gero onako eskuoial batean gainean zabaldu. Bai, lasainak da hauek egiteko, beti irakiten egon behar dugura, nahi eta nahi ez, gatz desentekin. Ze gero, gatza segati botatzen zaila asko, ze gero urrotzetara pasatu behar dugu. Kasu honetan, hau bai, moztu imardio egosketa. Eta hor lehen izotza zeuden, baina dagoeneko urtu dira, orduan, gatza desente eta ura bizi-bizi. Eta ez hartuta denak ez bota batera. Hauek paketea gaina holan etortzea da, holan ez bota. Hau nigo hartzera, guk egiten dunean caterineko enpresan, ez da izen baten dako, olako eltze handi bat, eta hartzen genuen, jartzen ginen olako bandeja bat hemen da. Holan, ninjak botatzea ikusten moduan horrek izarrak. Holan, holan egiten, Bueno, hori erresa bazan, olako takoakin, oso espektakular garratzen zen, benetan. Hori batzuk itxeue dirukin. Ja, pasta, nik ere pasta, beste pasta mota bat. Bueno, bai. ¿Te gusta su dirukin nien da la gente? Dirukin nien da la gente? TikToken eta bai batzuk gaitzen, TikTok ez dudan ez ikusten. Baina, bueno, daukadan pastarako, eta eltzea hundia jarri dute. Baina bai, komeni dala, eta hau makarroiak egite ditugunean, ero espagetia beti botatzen ditugunean, segituan naztu, ze bestela batuta, ero bilduta geratzen dira, orduan, makarroiak, espagetiak eta botata segituan, nahi eta nahi ez, moitu inbar da pixka. Ni guztu mundu guztia dakila, baina, bueno, baina olioan eta horrena, bai, beti hongo da. Esaten dena ez, maisu bakoitzak, lehen esan dugu odolkikin, patxaranakin, bakoitzak. Sukaldari Espainiar bat ateatzen esaten da, guk olioa botatzen diogu, ze munduko olio onena daukagu eta pila bat, eta holan pasta hobetu iten dugu. Hori bota zuen, berak. Sukaldari bat ateatzen hori esaten, Bai. Eta holan zirikatzen. Pentsan aparrak zesango guen. Olio hobena. Olio hobenak ez dakit. Hobenak igual ez dut esango, baina berezienak bai. Eta zerekin egin da? Nafarroko oliba olio Virginia onenak egin dako, olako tweet berria daukazu, zaporetako olioak. Guk pasta erabiltzen nahi garen hontan, albakan erabil aldugu. Albaka ondo etortzen da pastarekin, berdura pixka batekin, gero daukagu boilurrana, krema bati barazki batzuei, ondo joten zeie, piperminana. Piperminana ni pastari ere botako nioke, baina barbakoa batean, olako piperminikutuarekin oliba olio hon bat, zoragarria da. Limoiana, postreetako, ensalaetako, arraiandako, berakatzana klasiko handi bat. Berakatzana zigorretan erako erabili aldu. Baina, bueno, urzantek hau dauka, gustu guztien dako, ahos zapai guztiak gozatzeko moduko zaporeak eta benetan ikutu berezi ematen dutela eta gu gaur ere erabiliko du erzetontan. Amen. Amen. Zuek hor eta gu hemen. Ederto, guk esaten dugu? Zu esango zen, erki? Erki, bai. Txartu ez gabiz, gustora. Bueno, holkiak, baina kaneloiak, pastak, pizzak, eta horrez zer daukate, eta ireki osgailua, eta oiasko bat saltzan sobratu zaigula atzotik. Hori ondo mamurtu pixkat, eta kaneloi hauek egosi, bildu hor, eta bexamel bat gainetik bota, zoragarri. Eta gero, mariachi bat kantatu.
Nik gaur kantatzeko gogoakin ikusten zaitu, Jaione, Bueno, venga, bota, kantatu bota. edo, bueno, bere garaien dantzatu, kontuz. Berbenatan nik uste, nire aburuz behintzat, olako mariatxirik dantzatunetako bat zela eganena. Mexiko. Eta ez baldin mazen dantzatu zen abestuenetako edo imitatuenetako bat. Batipat i hori luzatzen, entzun, hau. Zema segundu gotentzat? Ez daki baino, hemengo jugularra eta karotidak eta guzti puztu da. Eganekoa ez, saldiaz ez, nik uste imitatzaile guztik. Ai. Saldiaz gerrez botatzen zuen, baina oso. Eta, bueno, beste gainontzeko asko txapo, oso ongi imitatu da, eta beste gainontzeko askok, ordu txikitan oiarra nainez, ez? Bai, baina, a ber, klasiko handi bat. Nik uste dut, egan, Euskal Herriko, nik uste dut, ia plaza guztietan egon danez, Euskal Herriko plaza guztietan entzuten abesti bat. Plaza guztietan, telebista edo esan genezake guztietan ere bai, ez? Egi esan 50 urte pasa inditue holtza gainen, edo, bueno, eszenatoki esango deu behintzat, eta bueno, Xabier Saldiaz bera gure euskal superstar haundienetako bat izan da, eta badakizu. Bueno, tipulatza, ja dagoeneko erregozita. Hor meme badau, Berarekin? Berarekin meme badau horret, eta badakizu, gure euskal... Zentzu guztietan, ez? Julio horrekin badauka... Ez dakit, esaten du, baina bueno... Esaten dutena, guk entzun izan dugu... Egi esan, zenbat eta zenbat hit edo olako abesti berezi eskaini dizkigun. Eta usaia, hemen, bapatean, patxaranana, eta nik hau aipatu izan dut, gaur egun, Eneko Atxa, sukaldaria hundia, Eneko Atxarea, gaztetxoa zanean, hogeita gutxi urtekin, gaur egun horren famatu den Etxebarri jatetxean, nirekin lanean egon zan, eta bere lehenengo sorkuntzetako bat izan zan, egiten genuen, kaleperrak ero egiten genitxun, plantxa, labean, eta ero hartzen zuen, da egiten zuen patxarana, litro bat, eta usten zuen murrizten, baina eren baldortu arte, olako estilo dioa patxaranana, eta iztarra hor bustita gero juten zen, olako txupatxuz bat bezala, eta oso goxua zen, eizakin azkenean gozo puntua eta ondo etortzen. Bazeukan, eta patxarana usaintzen duan bakoitzean, errezeta hori gogora etortzen zen. Homate txorien nien behar dut, errezeta hori. Ez zeukan honan beste misterio handini, baina berezitasuna bazeukan, patxarana, erabiltzen zen lortarako. Grande hits, hor txorien. Grit hits. Grit hits. Bueno, Saldiazenen bat ere bai hau zen, enbein batian Loiolan, Zer mandegarra horrenekin da. Eta bakarrik loez. Bakarrik loez. Eta zenba kantu, ezautu ditugu gero, ziela bersioak, karo, guk uste gendun, benetakoa egan zala, eta ero enteratzen zen, ez dakit, olako talde ez ezagunek, Billiz, erolako inok ezautzen zituen taldek, zeuskatela eganen bersioak. Famato gui, eganen bersioak egin dituztela, mundu guztien zehar egin dira eganen bersioak. Hori hola da. Hola da. Eta badakizu. Eta kortaturenak, eta euskal musika mundu mailan referente bat izan da. Danak egin dituzte gure bersioak. Pila bat. Ze hona euskaldunak. Pentsa, haure, bertsio hau ere, zabalduko da, eratuko mundu guztia. Hombre. Odolkizale guztintzako. Betxu, postre moduan eitea badaukate hau Kanarietan. Hartu eta terorren uste da, terorreko oholkiak ero diela, eta gaina hor bitxia egiten da, zezuko oholkiak jan izan ditugu, Burgosea zoaz, eta bertako oholkia, eta normalin beti gazia, ez da, zuri izateizu da, morzilla de terror, da, oholkia, eta oholkia jatea zoaz, da, oska egiten dizu, eta, pinaziak, kanela saborea, gozoa, eta ze ostra eman didate hauek. Eta horrek bai bat txokatzen duela pixa. Ez da betiko oholkia. Hori bitu, igual, gustatuko zitzaizun, gehiago. Ez dauk ez ekusirik honekin, Jaione? Nik aukera nahi hau dut hau, Baina hor, bakotzak kultura da, ez dakit izan daukagun,
Pasta, ostuin behar da. Ostuta gero, lehortu ingo du, trapu bat atarako du, lehortu. Eta hain bien bitartean, hemen murrizten doa gure patxarana eta karamelizatzen. Hone daukan azukerre guztia eta nola hartu duen gorputza. Eta behin, beste pare bat minutu utziko diot honi murrizten, esne gaian botako diot, birrituko du, eta hori izango da, saltza berezia. Ez dauka ezer gehiago. Orduan, itxon dezaguna goitia, eta gero ja bakarren muntaia izango da. Eta labera sartzea, ez dauka, zer, tita, eta bonustrak. Bueltan gara, labea 220 gradutan, goxo, bero, gainetik inerre behar du, eta hau sartzeko dago, horratu du, hor ikusten duzuen nola montatu ditugun, barruan sartu, bildu, eta gero bexamela jarri dugu oinarrian, ontzian, gainetik ondo guzti, eta venga, labera. 15-20 minutu, gutxi gora era, ondo gainerreta eta blo egin dagoen arte. Eta betegarria sobratu zaigunez, eta horrelako olatak, empanadia olatak, erresa dira lortzen, erabili aldugu, ditugu, eta betegarri berdin honekin, olata batzu bete, eta gero frejitiko ditugu. Saltza ere induguna da, irakiten izan dugu, gorputz hartu duen birrindu dugu, eta listo. Eta gozatzera jaio nemanet korrena. Ni egi esango izot, egiari zor garizuman gaude, eta gaur vigilia. Vigilia unera, eta ni gaur ez dut haragi jatorriko edo animalia jatorriko ezer jango. Ja, baina eta faltzeko? Arrai, Gaio ba. Bai, adibidez. Eta bihar? Biharkoa gaur behintzat, hau. Zan, zuek hor, zuei uztarri jarritako bertsoietan horre bazen, ez? Garizuma nahi omen zineten, txerri hiltzen da hortiz etorren pixkat. Zineten niri ez hartu, Ni bertsoien berri ere nitu. Beio, gainalen galdetu dit, da nola bertsoiek ez da itxura. Bizkaian bertsoie zensuratuta hongo ziren hartu, eta gero, gure, ez dakit, pixka gurekin sartzen dira, ez? Orduan Bizkaien horrek erakutzi ere ez, eta behitu gure ikastolan da holan bertsozarrak eta erakusten zidutela, baina hau esango zuten, hau honen filtro ez du pasatzen, hau ez, kanpora. Baina, bueno, horre esan dakoa, garizuma beten, txerri hiltzen, orduan ba... Bueno, jan behar zan da, ez? Gero, Ave Maria batzuk erresa datu dobliain eta listo. Edo, bueno, orduan izaten zen eskupekoa, hainbeste ordaindu elizari, eta, bueno, ba, horrekin jantzen ezaken haragi pixkat. Betxo. Adibidez? Bizkaian dirua. Barra. Talakaraka daukau dirua. Hobela, ez daukau. Uxi, besterik ez daukau. Bueno, guk oin behar duguna da dirua, ez? Denbora, hori egin dagoen arte, eta hauek frejito eta zer ez? Bukatu da.